Gauden toki oso ondo dau, baina kotxe asko pasatzen da eta kruze oso handia da, orduan zuen laguntza barko dut abisatzeko polizia pasatzen bada edo... Bale? Bai, nukela pentsauta hemen lan bat jartzea ze gutxik dago. Beste beteta daude. Bon dia. Chaval. Kalea eta espazio publikoak osatzen duten elementuen jabetza dau, hain zuzen ere karteleriarena. Markesinetan eta paretetan eta hainbat tokietan ikus dezakegu. Eta, bueno, azkenean, deskontestualizatzen dugu elementu hau, karteleriarena, hain zuzen ere. Eta honek zuen berezko helburua eta zentzua guztiz ezabatzen zaio. Transmutazioa alkimistek erabiltzen zuten prozesu bat zen, non beruna urrean bihurtzean datza. Hemen egiten duguna, gauza bera, balio gutxiko elementu bat, balio handiko elementu batera eramaten dugu, prozesu artistiko baten bitartez. Kasu honetan, adibidez, elementu honek dauken informazioa txuriz margotzen dugu informazio hori erabat ezabatzeko. Transmutatutako elementu hau, edo material hau, artelan bihurtuz, berezko tokira eramaten dugunean, biztanleriarekin sortzen den erlazioa eta artelanak ze eragiten duen, honei desorden estetikoa deitzen diogu. Eta hemen interesatzen zaitena da, nola denboraren poderioz, solidifikatu egiten da, geruza bat beste baten gainean jarriz. Hau da, denboraren testigontza. Adierazteko era bada, ez? Orduan, bueno, azkenen lan hauekin, biztanlegoarekin komunikatzen zea, eta, bueno, bere egunerokotasunen artea beste toki batzuetan bilatu dezakete, ez? Eta txaina polizia dago. Andrés, yo me pierdo que está detrás, ¿vale?